zein izen du Ekuadorreko presidenteak, Aitor? Rafael Correa Osongi? eta osotasun baten zatien eraketa eta antolaketa modua da egitura. Osongi, Aitor. Osotasun baten zatien eraketa eta antolaketa modua. Horixe da egitura hitzaren definizioa. Ea, 40 segundu elitzen dira, zilindro itxurako gorputz luzea duen narrasti hankagabea. Aitor? Sugea. Sugea. Zein da, huts eta bat zenbakietan oinarritzen den zenbaki sistema, Aitor? Binarioa. Bitarra, ontzat emango dizut. Nola esaten zaio epaiketetan Ministerio Publikoren ordezkari gisa jarduten duen funtzionarioari, Aitor? Fiskala. Fiskala, 4 puntu, ea, eta frantsesez, zein da goizetan ongi etorria egiteko hitza? Adur? Bonjour. Osongi, adur. Ea dena jokoan, israeldarrek zein hitz erabili ohi dute ongi etorria egiteko eta agur esateko? Shalom. Shalom, ederki. Zeinek idatzia da Hego Euskal Herriko euskal testurik zaharrena, adur? Galartza. Ez, Lazarragak, 4 puntu Aitorrentzat. Eta bukatu da denbora. Arnaz estuka bukatu du gainera. Eta pizkiak piruse jarriko dizkigu. Adi, puntutxo batzuk daude jokoan eta. Adur? Urrundoana aldatzen da lekuz, baina ez buruz patua. Osongi, adur. Urrundoana aldatzen da lekuz, baina ez buruz. Esaera zar bat da, hori da gure patua. Eta orain bai, markagailuak begiratuko ditugu. Azkenengo aldiz, Adurrek 158 puntu eta Aitorrek 155. Bueno, benetan inoiz baino lehia gogorragoa, Adur? Bai, Leke txarra gogorra etorri dela. gogorretorri da, bai, indartsu. Bueno, 3. saioan zein duen gerekin. Bai, Eta dirutxoa irabazita, 400 euro irabaziak zeneuzkan. Oiek, inok ez dizkizu kenduko. ondo. Ogasunak agian zertxo bait, ez dakit. Adur, benetan plazerra izan da zuen izatea. Eskerrik asko gurekin egotear. Eskerrik asko. Ongi zen.